Maitane, terapeuta. Drogak txarrak direla, askotan entzun izan dugun mezua da, baina ez dakit funtzionatu ote duen edo ez. Drogak berez txarrak dira? Ia jendeak drogak erabiltze ditula, gizarte mailan hori ezin daukatu, biztan dago, baina gero horrek ze eragindakan pertsona bakoitzangan eta ze funtzio nik uste dela txar edo on bihurtu dezakena, ez? Funtsezkoa da kontsumoaren atzean zer dagoen deskubritzea? Bai, adibidez, triste baldin banao, eta nik tristura hortatik ateatzeko alkohola edate baldin maet, hor ja montatzea zirkulo bizioso hori, eta ez da, beste aukera ikan tristura gestionatzeko. Orduan, bide berriak iriki berria, eta lanketa batin berda, orduan, hortagoaz gu, ez? Hori aztertzea. Ze, klaro, alainen moduan, egongo dira, beste pertsona asko, 18 urterekin, alainek bezalaxe, marra batzuk sartu zituztenak, baina beraiek ez dute alainen arazoak garatu. Alainek, azkenean, beak konsumo hori zertako erabilidun, eta zertako, ze funtzio edukidun, eta zertan erabilidun, beak hausnarketa hori eitea da garrantzitsua, ze agian bea bezala konsumitu izan duenak, ez du erabilera berdinako eduki, ez? Osa, nahi dut, bakoitzak zertako erabiltu, zertako funtzionatu izan dio, ez? Eta, klaro, zemat eta zulo handio tapatzeun gure bizitzan drogen konsumoak, zemat eta funtzio garrantzitsuago eduki drogen konsumoak, orduan eta saiago izangoa, orduan eta saiago hortik ateatzea, ze konsumo horrek funtzio badaka. Hori, nolabait izateko, kentzeko, ze rekurtso egin galitzen naiz ni bizitzan aurrian, ze aukera dazkat beste arazo batzuk gestionatzeko. Hor dago pixkat gakua, ez? Erabiltzailei eta senitartekoei hori ikustaraztea, ez da erraza izango? Ez. Batzutan, bai erabiltzaile edo bai familientzat erresago da drogak txarrak diala edo kaltea drogetan daola pentsatzia, eta ez beste begirada pixka zabaldu eta beste alor batzutan igual zer dijoa gaizki, zer gertatze zaigu, zer pasa izan zaigu gure bizitzan, ez? Orduan, igual begirada zabaltzia batzutan mingarria da, eta zaila da bai erabiltzaileentzat eta bai familientzat.